Alasne Zumeta Bermeoko Kultura Zinegotziak eta Amaia Aranburu Kultura Teknikariak martxoaren 5 bitartean Bermeon ospatuko diren aratuzteen berri eman dute. Ondo pasatzeko deia, baina segurtasun neurriak errespetatu eta zuhurtziaz jokatzeko deia egin dute. Besteak beste, bade retro party, mosorro fotokol berezia, kalekirak, dantzak eta tostada txapelketa izango dira Bermeon aratuzteetan. Oso pozik gauz, izan ere, iaz ez bezala, aurton, zorionez, aratuztiek ospatu ahal izango dugulako. Eta hori, berez berri ona da guretzat. Normaltasunerantz goaz eta pizkanaka gure ospakizunak berreskuratzen ari gara. Programa zabala eta polita prestatu dugu aurten herriko kultur talde eta eragileekin batera. Tostada txapelketa tradizional izango dugu, kalejirak egongo dira, herria jai giroz janzteko, goiko plazan fotokola jarriko dugu, zuen guztien mozorro paregabeak ikusteko, eta honen guztiaren berri Amaiak emango dozku gero. Egia da, bermiotarrok jairako gogoa dugu, ondo pasatu nahi dugu, eta zelanez, aratuztiek asko disfrutatzen duguz. Horretarako momentua iritsi da. Hala ere, ezin daikegu pentsatu pandemiaren aurreko egoeran gagozenik. Zoritzarrez, COVID-a ondino berton daukagu, gure artien, eta indarrean dagozan neurriak errespetatu behar duguz. Guztion osasuna dagoz okuen. Gure burue eta ingurukoena zaintzen jarraitu behar dugu. Hala ere, aurrera begiratu behar dugu, eta hau dela eta udalak, berak eta herriko kultur talde eta eragileek hainbat ekintza prestatu dabez. Puntu honetan, eskerrak emon nahiko neuskie eurei guztiei. Sekulako lana egiten dozue urte guztian zehar. Eta kasu honetan, lan itzela egin dozue 2022ko aratuzteak prestatzeko. Bene-benetan, eskerrik asko, kanta-kanta lorueri, alkartasuna dantza taldeari, koro roziero maikari, errosapeko martxari, aitz nagusizeri eta espokiferiari. Bermiotarrak animatu, ekimen honeetan parte hartzera, eta zelanez, primeran pasatzera. Eta orain, Amaiak azalduko esku aportzu bet, eurek ekintzek, nondik norakuek izango dizen. Azkani, alasne komenta dagoelez, lehenengo eta ben eskerrak emoti etalderi, ze azkanien aratuzietan entzun, ero antolatuko dizen ize gauze asko, ero gizenak taldieri esker da. Aurton asko dugu aratuztako egitaraue, barikuz, berriro asko dizmartzan kanta-kanta lorue eta eurek emongo eskuie ongitorrize aratuzteri. Inkluso kanta barriren bat daue, hasik animeten bazarien, arratsaldeko 8 aurrera, goiko plazatik urtengo diez, gitarrakaz, kantaten, kalietan zehar. Barikue, otsaiaren 25. 8 aurrera goiko plazatik urteten dabie beti. Eta geritzen dabie, belbide desberdinek ikusitze gualdize, eure badako euren rekorri due, dantolatzeleri segiti da. Dako liburutzuek kantakaz, hasi que badako zi aukerie, danok kantateko. Gero, zapatuen, otsaiaren 26-en, Korrozierako maikako kideak egongo dizue kalerik kale, herrize alaituten, mozorrotut egongo diez, eta euren kantak egongo diez kantaten. Zapato goizien, alkartasuna dantzataldiek betikulez ostabe urtengo daue inauterizeko ospatuten, fanfarri bategaz egongo diez kaleritatik, 12 urtengo daue kulturetze albotik, betiko hilbilbidie, tarazkara, gero lamerara, eta bertan erreko daue mielotxin, ezta? Aurdun, aurretiez aputxu bet zapatuen egongo dizen, bariko zapatuen egongo dizen ekintzek, eta jaguez aratuzte martitzenera. Horrokingu, errosapeko martxa, geure neskak mozorrotute oso gai poli bat atako daue, dan asungo ditzelkarregaz batera
bardin mozorrotute, eta, bueno, kalerik kale ibilko diz goi guztizen. Arratzaldin egin dena da, Aratuzte domekan etxe zandan tostada txapelketie martitzen arratzaldien engo da. Ekitaldi hau, haitzen guzizegaz batera antolatuten dugu. Presentateko tostadak, aukingo ziokerie, boestadatik zeiretara. Betikulez, ogoizko tostadak, ero aieskuek aurkezteko aukeri aukingo zuie. Oinarri zehatzauek eta kulturetzeko harreragun indauz papeltzuek edo webgunin be atarako duguz. Eta premisuk emongu ez, arratsaldeko 7:00. Así que anime, danok etxien imini martxan sukaldien, Aratuzte martitzenan engulakon tostada txapelketie. Eta aputzu eta animeteko jentiri Aratuzte martitzenan herritarrei mozorroturtuteteko udaletik antolatuko dugu arratsaldeko 5:00 zortzitara fotokol bat udaletzeko kontziopien. Musiketxu gongo da aputzu be girue eta bai taldeka erobanaka al izango dozuie argazki bet atara. Honek argazki guztiz gero izenguz udaleko webgunera eta sare sozialetara. Eta parte hartuten duzuen guztion artien, opari batzuk ero sosketatzu bet egingo dugu. Itxosoko produktuek, baserriko produktuek, eta bai Bermion diseinatzaileek ero Bermeoko irudize eitzen dauen erropak ero bitxikerizek engo duz aputzu be sosketatu. Amaitzuteko, bebai egongo da zapatuen, Espukiferia produktiozenek urrengo zapatuen, martxoak 5, Espukiferia produktiozen entze bade retro party. Lehen guk ezetuten zanduna 80 party, orain aputxo bezabaldu entze, 50ko amarkadatik, 60ko, 60, 80 eta 80ko amarkadako mozorroguek aputxe mozorrotute, eta hor garai guztetako musiki egongo da entzungai. Lela egongo diez Unholy Covers, eta gero DJ data okingu bertan. Sarrera kasu erosi aurretiz, 10 euro gai gastuak Bermeoko kafean txokiko webgunien, ero bertan egunien 12 eurotan takilen. Hori da, ongo barikurik datorren asteko zapator arte ekintzik dako guz, herriz aputzu eta laitzu, jente anime mozorrotuten bertan martitzenan batezbe, eta eskerrik asko, batezbe taldieri, zeuri esker, askanien ekintze pilo bat, eta herrizeria girotxe moten batzagun, eta danok, jenti dagoen lekuen aputzu be kontuzokin maskarri erabili, eta eskerrik asko da anime, Aratuztitan.